Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Hemen gara, berriz ere Menda bikoitza podcasta egiten, bi lagun aritzen gara hemen, teknikari lanetan, baina mikrofono eta guzti neri Itzartzailuz. Kaixo Garbiñe eta kaixo entzule guztiei ere. Hori da, eta, gaurkoan saio, uste dut gure erako gaiekin, ez? Osatu dugu beste saio bat, hemen badirelako, hau 25. dugu, baina badirelako hainbat saio espezien inguruan hizketan, oso ohikoak ez diren lekuetan sendabelarrak ikusten ere, orduan, gaurkoan espezien inguruan hitz egin nahi dugu. Ikerketa bat oinarri hartuta, baina espezien inguruan badaudelako. Jakingarriak diren gaiak, baina baita ere gure bizitzara ekar ditzakegun hainbat gai ere hori bereziki gustoko dugu, eta hausnarketa egingo dugu baita gure bizitzetan espeziek ze leku hartzen duten. Ondoren gaurko sendabelarra izei zuri aukeratu dugu, eta hori da, ohiko lekuetan esan nahi dut askotan ez ditugu ikusten sendabelarra badirudi behera begiratuta dagoela, hor lurrean aurkitzen den zerbait, baina gaur gora begiratu behar dugu. Arbolei begiratu behar diagu, eta arbola, zuaitza, sendabelar gisa ikusi. Izan ere, izein zuriaren ernamuinak edo pujak, garai hontan, bizi berritzen ari zaizkion hoiek, hoiekin egingo dugu gaurko gomendio edo proposamena, etekin handiko produktua badelako, eta gure artean hain ezaguna izan ez arren, merezi duelako, urte sasoi honetan, bilketa hori egiteak. Aipatu duen, gaur espeziak eta sendabelarrak, pixkat bere iztuetzakina, baina hori eta zarituko gaitun, eta saioa prestatzen ari ginela nik esan dinat. Behin baino gehiagotan esan izan dina, nik sendabelarren inguruan da jakintza hundirik ez, baina naizela espezie horietakoa zer entzun. Hauna da, hau goxoa omen da, hau osasunarentzat izugarria omen da, nik urrengo egunean probatu egiten dinat. Gero ez dinat irauten asko. Eskerrak. Baina probatu egiten dinat. Ta justu gaur hitz egingo dinagu 3 espeziari buruz, eta 3 hauek ditu nire proba hoietako bat izan zena, eta mantendu ditudana, jakin gabe oso ondo zertarako diren onak, ze onura dituzten, edo ze kalte ari naizen egiten ere buruari, hartzen dizkinat, jarritzen dinat hartzen, eta dituen kurkuma, jengibrea eta kanela. Ondo. Oso kanela zalean hon. Ondo. Espezien inguruan aritu behar dinagu. Eta hemen pluralean hitz egiteak beti dizkin ajeak eta hankasartzeko aukerak. Orduan, zehazten joango gaitun gaia garatu ala, baina egia dun, osasunaren inguruan ari garenean, nik uste dinat, hemen nasketa badaukagula, ez? Gauza badun sukaldea, dun gastronomia, beste badun osasuna, eta hemen alako, muga lausoak zeuzkanagu, eta esparruak ez zaudene oso definituak ere, ez? Hau da, piper bat barazki gisa ikustea zeukanagu, baina piper hori lehortut hauts eginda espezie dun, erromeroa edo ezkaia, estarriko mina dukananean, sendabelarra ditun, baina horiek hauts eginda ipinita olaskotan ja espezia ditun, eta kanela zotz hori betidanik espezia dun, besterik gabe, ez? Orduan, ikusiko dinagu. Gero filiak eta fobiak pizten dizkinete espezieek, espezian nahasketek zer esanik ez. Nik askotan entzun zionat jendeari, ez nien naiz espezia zalea, atzaizkit gustatzen espeziak. Dana bat balitzu ezala, ez? Bai, baina, alegia ez nik klasikoa, ez? Nik klasikoena ez, nik gatza bai, azukrea bai, baina espeziak ez. Eta pertsona horri askotan galdetzen zionat barkatu, zuri odolkia gustatzen altzaizu? Ja. Bai, asko ez? Ja. Asko gaina, pertsona mota horri, bitxia duen, hor bat zeukanat nire bate oinarririk gabeko ikerketa bat egina,
Eta, klaro, odolki bat ezin duen jan espeziari gabe. Eta odolki batek zenbat espezia behar duen jangarri izateko, are gehiago lixeritzeko modukoa izateko, harrigarria duen, ez? Eta, bueno, esan hau historiara ez dinau joko, ikerketak gaur ez zegun hortarako aukeraik ematen, baina gure bizan guk guzti baino presenteago daudelaik, armairu erikitzen badu nuantxe bertan zenba zerrendatzea dauzkan. Hiru hauek, ez? Kurkuma, kanela, jengibrea, zer gehiago? Piper beltza, hinojo... Milua, kurriren bat? Perexila, bai. Kurria... Bai. 10 igual, 7 aipatu ditu. Bai, gehiago ere, bai. Kardamomoa, bai. Nik azafraia bat zeukanat. Iltze aromatikoa, akaso? Oreganoa esan dinago? Bai, iltze bide batez esan da, oreganoa odolki belarra. Hori da. Baita ere. Danak gazteleraz bai, bueno, supermerkatuan ikusi, eta kaso barneratu izkinago. Beira, iltze aromatikoa... Albaka. Baita? Asko ibiltzen dinat. Ibiltzen duen, bai. Iltze aromatikoa ez duen bereziki hola gure artean nahin erabilia, baina akordatze baiz hemen kafearekin hartzeko egin geninan saio bat, proposamen bat. Bueno, eta gero baditun guri bereziki filia bezala fobia edo alako gaitzespena eragiten dutenak, eta hoien artean perrexila arabiarra ditzen zaiona, klasiko badun martorria edo zilantroa. Nola? Martorria, perrexila arabiarra ere ditzen zaion, hau dun perrexila apioa hoien familia botanikokoa, eta nik bereziki hauetan apioa ezin dinat jasan. Apioa ez, nik apioa bai, zilantroa ez. Hobeto, zilantroa martorria pixkat hobeto, baina apioa, Ni martorria gaizki. Zerbait ukitu badu, ezin inat. Eta gero kuminua ere hortzaukanagu, eta kuminua badirudi, sukaldaritza arabiarrean oso presente dagoena, gure artean onartua dela, baina bazion jende ezin duena kuminuaren usaiarekin ere ez. Orduan, piztu egiten din, barrua jendeari piztu egiten ziren. Iklen esan duen ikerketa, oinarri gabeko ikerketa bat, ni badinat beste bat, nire ustez, kanela asko gustatzen zaion jendeari, zilantroa ez zaion gustatzen. Talderantziz. Bueno, hemen bazaukanago gai aurrengorako. Bale, ikusiko dinago. Alerrentzulek zer dioten? Bai, hau bitxia duen, gai polita duen baita, gure eguneroko aukeretan, din hor, impactu bat. Gero ikesan dunana gertatzen ari duen boladak eta modak zeudene, eta batez ere sustatutako produktuak, publizidadea alde guztietan. Orduan, bazirudin, orain, aguakateago saldu behar den bezala, jengibrea derrigor konsumitu behar dela, eta kurkuma, ez baldin badun erabiltzen, atzera gelditzen ari gaiz. Eta kurkuma hainbat jendek ez din erabili behar. Ez duena. Askorentzat txarra dun. Orduan hitzein behar dinagu baita ere albo ondorio. Eta gaurkoan ez gaitun hortan arituko, baina hurrengo baterako emango zigun aukera, ez? Bueno, ze ikerketaz ari gaitun. Ikerketa beti bezala nik usteinen ere algoritmoak ezagutzen atxin, eta Harvardeko Unibertsitateko ikerketa bat ikusten den bakoitzean sendabelarrekin hortxe zatorren albiste. Orduan, hau ere Harvardeko Unibertsitateak egin din, baina Txinako Zientzia Medikuen Akademiarekin batera. Eta Txinan egindako ikerketa badun. Hain justu Kadori izeneko biobankuan. Biobanku hau, 7 urtean, egindako ikerketa observazional batean oinarritu duen biobankuak erabili izkin hobeto esan da. Hauen datuak ditu 30 eta 79 urte bitarteko pertsonen bizi estiloan egindako ikerketak, eta jarraipen oso zorrotza egin duen pertsona hauen pixua, bereien eriotza arrisku edo eriotza arriskuak igo ditzaken faktoreak nortu dizkine, adibidez pixua, ez? Gain pixua duen bat. Beste bat, zenbat barazki jaten duten, barazki gutxi edo bat erez jateak badulako, dagoeneko frogatu dagoen ondorioa bizi itxaropenean. Eta hirugarrena duen alkola. Alkohol konsumoak ere badulako inpakto zuzen bat bizi itxaropena jaisten. Hiru parametro hauek neurtu dizkinete. Orduan, pertsona hauek zenbat espezie jaten duten, eta nahi atentzio eman zaian ez duen egunero, jartzen den ia egunero. Ikusi duen, eta espezia ezberdinak izan ditun, hau da, hemen etzeagon esaterik espezia hau da, etzeagon kausa efektu. Espezia zari garenean, edo zertaz ari gaitun. Guk aipatu ditugun hauek denak. Vale. Ari gaitun esaten nahasian, beraiek ez egin neurketa bat esateko kanela duen edo piperra duen. Ikusi dine, espezien konsumo orokortu horrek, ze ondorio duen. Eta ondorioa duen, 14an jaisten duela pertsona hauen eriotza arrisku parametroa.
Eta ez du 2 edo ez du bereiek egindako... Asko dun. Bai, asko dun. Ez du bereiek egindako aurreikuspena dun askoz gehiago. Orduan, hau British Medical Journalen argitaratu dun, eta hauek aipatzen dinate, merezi duela, dauden bestelako oinarririk gabeko hainbat ikerketa alde batera utzi, eta benetan sakontzen hasteko, hau da ikusi delako, lagina oso handia dela, 1,5 milioi pertsona, eta 7 urtean zer egindakoa, eta 3 parametro oso zehatzak ere heriotza arriskua igotzen dutenak. Orduan, hau abia puntu bat dun ikerketan sakontzeko, eta orain eskatzen ari ditun, bestelako ikerketa batzuk sakonagoak egiteko, zein diren hain justu elementu kimikoak, zein diren gorputzean garatzen diren mekanismoak, eta hemen bazaudene bestelako ikerketa txikiagoak eginak, abia puntu bat jar dezaketenak. Eta netzat, deigarriak ditu hainbat gai hemen, eta horik aipatu nahi nizkinak, ez? Hemen, esan ikerketa hauetan nutrizionistak, kimikariak eta biologoak ari direla lanean, bakoitzak bere esparruan egiten din bere lana, eta, hemen abia puntu gisa polifenolak aipatzen ditun, da polifenolak ditun antioxidatzaileak, barazkietan ere badaudenak, eta, gai adun, polifenol hauek badutela bai garatu eta ikertua dagon funtzio bat, eta dun, antiinflamatorioa izatea, neurobabeslea izatea, eta askotan minbiziaren kontrako inpaktu bat ere badinate, diabetearen aurkako ere bai, asmaren aurkako ere bai, baita gure esteetako bakterioen hobekuntza orokortuaren mikrobiotan duten hobekuntza ere ikertua ziagon, ez? Kontua dun, hemen zer egiten dute polifenol hauek. Guk arnasa hartzeakin bakarrik, abia puntua dun gure zahartze edo gure gaixotze mekanismoak ulertzea. Eta nunbait arnasa hartzea beak, oxigenoak. Arnasa hartzean zartzen ari gaitun. Hombre, denbora pasatzen ari du, zartzen ari gaitu. Baita. Baina egon nahi arnasik hartu gabe. Ez da izartuko. Hori ba. Ez que beste etxegoen alternatibarik. Orduan, arnasa hartuta, radikal libreak sortze ditun. Ta hauek ditun, gure gorputzean mekanismo ezberdinak abiarazten dituztenak. Ta radikal libre hauek zenbat eta gehiago, orduan da itxura okerragoa ere, hau kosmetikak bazakin ondo, eta beti radikal libreen kontrako kremak, ez? Baina nola sortzen dira radikal libreak? Estresarekin, alkoholarekin, hainba gauzaekin, ez? Orduan, espeziek lan egiten diten radikal libre hauen kontra. Eta kimika espezien atzean edo funtzionamenduaren atzean dagoen azalpena hau dun. Hain justu beraiek aukeratzen, egiten dutelako sustatu edo imitatu superoxido dismutasa izeneko enzima bat. Enzima hau zelulan sartzen duen, eta honek zeukan aktibitate edo jarduera antioxidatzailea handia eta antiinflamatorioa ere. Orduan, ikusten duen, zartzaroko ohikoak diren endekapena, ezina, gorputzeko eunen kaltetze hori, horren kontrakoak direla. Eta superoxido dismutasa hau SOD, siglekin ezaguna dena, hau imitatzen dine espeziek eta uste baino askoz ere neurria handiagoan. Eta hau dun hemen dagoen albistea, ez? Hain justu, hainbat ikerketatan aipatzen duen fulminatu egiten dutela, radikal librea. Eta, karo, fulminazioa duen bereziki azkarra den erantzun bat, eta hor, interesgarria duen ez hartzarogatio bakarrik, baizik, adibidez, gure bihotzaren inguruan dauden odi hoiek eta arteria hoiek ere nola hobetu ditzaken, eta garuna ere nola hobetu dezaken, esteak ere bai, hori duen gaia, ez, ikertzekoa. Txinako ikerketa hontan aipatzen dinate, beraiek behar dutela zehaztu, espezie hauek nola erabili, hau da, uretan erabili edo jatekoekin erabili aldaketarik baote dagoen. Hau da, hemen okelarekin, arrainarekin, barazkiekin, koko esnetan, erabili dizkinate hainbat eratan. Eta bazaudene hipotesi hutsak direnak, infusiotan ez direla eraginkorrak, eta aldiz jatekoarekin bai, ez? Gehiago. Bai, jatekoan zuntzak daudelako, koipia dagoelako, digestio prozesua ere bai, hor komplexua duen gaia. Berez kanpotik aldrebeska ematen din, edo ez? Puruago hartuko baunan bezala. Ez, baina ura ez du oinarri ona. Hauentzat, nun baitez, batzuntzat izan daiteke, orduan dena ari gaitun ez jakinean bezala izketan.
Hemen laguntzen din Estatu Batuetan Pensilvaniako Unibertsitatean ikerlari batek egindako lan batek Sheila G. West jarriko dinago, referentzia hau. Ikerketa gizonetan egin din. Eta hau azpimarratu egiten dinat, olako ikerketa asko gizonetan bakarrik egiten direla. Orduan, ez dizkinago ondori horiek guretzako ere emakumeontzat hartu behar. Hau da hemen ikusten duen ziklo hormonala, hilekoaren zikloa daukagun bitartean, bestelako aldagai batzuk baditugula gure gorputzean, toiek ez ditu nahintzat hartzen. Orduan, hau ere, kritika moduan esan beharra zeukanagu. Bueno, emakumeonek egin zinean, gain pixua daukaten gizonetan ikerketa bat. Eta izan unan, jateko bat eman, beraiei utzi nahi dutena jaten, baino egunero plater bat ipini, oilaskua kurriarekin, ogi italiar bat, eta ogi italiar horrek ezkaia, erromeroa, oreganoa, olako sendabelar hauts egindako sendabelarrak zizkinan, eta gero postrea galleta kanela dun galletak. Kristo menua. Kristo menua, nire gustazaidan. Nik jango egunero hori. Bai, pentsaina, joi, gainpisua daukan, eta hau egunero. Eta hori, dietistak hori jartzen din, bueno. Begira jon, niri pagotxata da, eritzen zaidan hau. Orduan, gainerantzeko jatekoak beraien aukeran, utzita. Orduan, kopurua dun hemen deigarria. Egunean bi zopako koilaraka da. Asko dun hau, Osea, espezie horiek. Bai, batuketa inda. Espezie horiek denak. Hori den. Bi koilaraka da. 3 multzo bezala dauzkan, bat kurria dun, beste bat dun belar berdeak esango dinagu. Eta kanela. Bai, ogitan jarrita. Eta gero galletak atzetik, kanela, gainean kanela askorekin, Bai, deigarria egiten zaidan. Orduan, egindako ikerketa honek aipatzen din, aktibitatea antioxidatzailea, eta lehen esan dugun superoxido dismutasa honen funtzioa dun, euneko 13 igotzen dun, kopuru altua dun, insulinarekiko erantzuna euneko 20an hobetzen dun, eta trigliceridoetan din impacturik handiena euneko 30an geizten dun. Orduan, bi zopako koilaraka da, nik naita ere ezin dizkinatera egun batean. Asko dune. Kopuru handia duna, Oilaskoari kurri asko jarri barko dion, o txakinat. Eta galleta horrek kanela asko. Bai. O galleta asko jan. O galleta asko jan kanela gutxirekin, txakinapa. Bueno, hori dun deigarri. Orduan, ematen din, maila hontan egindako ikerketak izango direla, etorkizunean abia puntu, baitare ikusten delako, olako espezie konsumoa dagoenean gatza asko gutxitzen dela. Eta hau dun zeharka ikusi den beste onura bat, zenbat eta gatz gutxiago ikusten duen noski hipertentsioaren hobekuntza, baina beste hainbat faktore kardiobaskularrere hobetzen direla. Eta nire deigarria egin zaidan hemen da gure artean hau komentatu dinagu, eta entzuleak ere, akaso ez din sekula ausnartu, baina berehala ulertuko din, espezie multzo zabalontan baziagun bat pikantea dena, ez bizia edo mina dena. Eta hor piperrak aipatzen dizkinateik, justu piper beltza aipatu duen, ez? Bueno, piper beltza, kaiena, piperra ere, eta gero bestelako piperra asko, eta saltsak sartzen dituen hemen, tabaskoa eta olakoak. Bueno, horiek presente badaude, kapsaizina ziagon presente. Hau dun, pikante edo bizi edo min horren erantzule den molekula, ez? Bueno, horrek gure burmuinean din eremu jakin batean egiten din lan, eta eremu hori dun gaziaren zaporea prozesatzen den eremua. Vale. Orduan, ikusi ditako zerbait dun, zapore gazia pertsibitzen dugun lekuetan mina janda aktibazio badago, gaz gutxiago behar dinago. Ez din eskatzen. Vale. Orduan, min edo bizi edo pikante gehiago janduen jendeak, gatz gutxiago jandin. Eta zeharka, etorri dun baita, hor beste onura bat. Orduan, hau kontuan izatekoa dun. Bai, ez gatzak gutxitu edo kendu behar duen jendearen artean bakarrik, gure artean ere bai. Baina orduan badun truko polit bat, ez? Gatza gutxitzeko esaten diotenari, pikante gehiago erabili dezala, gustatzen bazaio behintzat, eta horrek erreztuko diola gatza gutxitzearena. Bai, eta pentsatzen jarri eta ez, askotan esan dinagu, piper beltza ipini eta hartara gatz gutxiago. Bai, nik inkonstienteki egin izan dina. Hori, gatza bota ordez, zapore gutxi balimadin, piper beltza bota, eta ja ez tingatzik behar. Hori dun. Eta raizoparen kasua ere, aipatu dinagu, ikipintzen baldion kaiena piper mina hautsa, gatz gutxiago ipintzea badaukan.
Bai, hemen nik ez nekien haunan, hori burmuinean biak leku berean prozesatzen ditugula, ez? Eta gero ikusten duen zeharka ere, dilatazioa sortzen din gure arteriatan, gure zainetan, da dilatazio horren ondoren erlajatu egiten ditun. Hori ere beste onura badun, eta baita ere metabolismoaren bizkortze bat etzakinat diri, nahi gertatzen zaidan, askotan izerritan astea kopetetik. Eta besapean, hola nabaritza ostra piperra jan eta izerritan hasi naiz. Bueno, hori badun ez argaltzeko zuzeneko metodoa, baina bai metabolismo biziaraztekoa. Nik izerditu ez, baina sudurretik nola ateratzen den ura. Ez? O mendira oanean, eta pikante asko jaten badut, azten zaidan. Eta malkoa? Malkoare, bai. Bai, sudurretik da begitik hori du. Likidoa ateratzen izerdia ez hainbeste. Bueno, hemen, baziagon beste lerro bat ikertzekoa, espezieen artean batzuk badirelako piperraen eran, ez? Biziak minak, beste batzuk hautsa egindako sendabelarrak ditun, eta hor ibilbide terapeutiko bat badaukatenak sendabelar gisa, baina espezie gisa hartuta beste lan bat egiteko gai direnak, eta gero gure kulturan oso barneratuta ditugunak kanela esaterako berriagoa duen jengibrea, nera botzaroan jengibrerik etziagonan, ez? Baina orain bai, eta ikusten dinagu kardamomoa ere, ari gaitun hemen esparrua zabaltzen, eta horrek badin inpaktu bat. Hori zehazki jakitea zaila duen oraindik, abia puntu bat besterik ez dut, orain esaten nahi garen ikerketa klase hau, baina hurren urteetan izpidea emango zigun honek. Hori dun, mentxe utziko dinago. Bai, hori dun. Bueno, eta gaurko sendabelarra lehen sarreran ja aipatu duen, aurreratu duen, azken aldean zuaiskak ekartzen ari garela, baina gaur zuaiska ez, gaur zuaitza, eta pixkat apaingarri bezala, edo etxean gabonetan jarri ohi duguna, baina ez dakit jendea jakingo duen, badituela propietate, sendatzeko propietatea, sendabelarra dela. Bai, akaso konturatuko unan katarroa izan badu eta xarabe bat erosi badu, xarabe horren kajan, da edorrenla pinuaren punta bat. Begira orain, bai, hain lotu dinat. Eta gabonetan eskerrak plastikozkoa diren gaur egun izeiak, ez benetako izei batekarri lehortu, akabatu landarea eta gero bota. Orduan hori lehen asko egiteunan. Orduan, ni gaur izei zuria aipatuko dinat, abiesalba, hau abeto zuria, zapina hainbat lekutan. Bueno, abies erako asko zeuzkanagu, Pirineoko izei urdinare hor zeukanagu, gero esan Euskal Herrian 80. hamarkadan, batez ere Gipuzkoa Bizkaian landaketak egin zirela Douglas izeiarenak, Txeudotxuga Menziesi den izen botanikoa honena, gero izei beltza Picea marianare base eukanagu, Siberiako izeia, abies balsamea, hau ere Euskal Herrian landatu izan du landare oso elegantea delako, izei urdina zesanik ez niri alea handi batzuk etortzen zaizkidan, izeia Picea pungens varietatekoak. Bueno, hauek guztia ditun ostoak galtzen ez dutenak. Eta esaten duen neguan, txantxangorriak, txepetxak, txori, auskor askok, hor barruan hartzen dutela babes. Baditu ipuinak ere, izei txikiaren historio bat badun bereziki unkigarria, nola txepetx baten txorien lagun den, ez? Bueno, bai elurretik, hotzetik, ostajea, iraunkorra izateak abantaila hori din, ez din galtzen, temperatura ere barruan ondo regulatzen dino, eta, bueno, txori askorentzat, bere salvazioa duen, orduan, nik jende askori esaten zionat, oso ondo aritzak eta pagoak eta mirestu itzazue, baina hor txoriak akabo egiten dira, eta pinuetan ez. Gero beste gauza badun, Euskal Herrian pinu beltzaren, insignis radiataren landaketa masiboak egin zirela monolaborantzan, eta, basoien alde ez daukagula ezer, baina ni bereiztu favorez pinuaren alde hitz egin nahi dut. Hori izan behar nian, nik nerez jakintasunetik hasieran hori galdetu dinat. Izeia zari garenean, ari gaitu hemen etengabe baztar guztietan ikusten dugu horreta desan dian, ez hori pinua da. Hori pinu beltza duen, eta hori pinus familia duen, baina pinus familia ere zeuzkanagu interesatzaizkigun varietate batzuk botikatarako. Beste gauza badun monolaborantzan egiten den baso bakar hori, ez? Biodibertsitatea suntsitzen duena. Lehen pinua kendu eta orain eukaliptoakin egiten ari garena, baina esan behar duen hori pagoarekin egin zela, eta pagoaren azpian ez derreztun bizi,
ze biodibertsitate daukan pago monolabarantza batean, eta iratiko basoa ez du naturala, hori landatutakoa da. Orduan, hemen liluratik ikusten dinagu gai hau, beste egun batean itzen beharko dinagu ontaz. Bestela terreno nahiko peligrosoan sartuko gaitu. Bai, eta ez da baidan. Eta egongun jendea, ez dagoen ados honekin. Bueno, orduan, izei zuriak zer din, eta izei zuria esaten duenean beste izei eta zere ari naun, bueno, erretxina. Eta garai hontan, punta ernamuin edo begia emango din, eta hoi ditun oso kolore berezi bizikoak, ez, berde argi, bueno, eta usaina, ez, erretxintxua duen da batzutan tanta hori ikusi iten duen. Orduan, hau duen oso derra arnasbidetarako. Arnasbidetarako trementina osagaia zeukan barruan, zapore zoragarria din, hau da, limoi, etzakina deskribatzen zapore gozoa ere bai, edateko oso xamurra, oso erresa, gure artean ohiturarik etzeukanagu. Baina neguan, ahotseko arazoak, katarroaz esanik ez, hotzeria, marranta, gripeak ere bai, ikusten duen mukiak tratatzeko oso, nodala xarabea egiteko duen niretzat izugarria, ze ondo egiten duen lan. Orduan, bueno, balioterapeutiko handia din dau, farmazia industriak bazekin da xarabeak egiteko erabiltzen duen. Orduan, punta bigun hauek orain, moztu behar zizkionagu guraizeekin, gehiegi ez favorez, arbol batez utzi dena punta guztia moztuta, ez delako haziko, hori duen bere urteko hazialdia. Orduan, arnasbidetarako erabiliko dinagu, eta lehortu ondoren, denbora pixka bat beharko din lehortzen, Infusioa nola trinkoak diren, da gogorrak osto hauek askotan, eman irakin puntu bat. Ez eduki 3-5 minutu irakite, baina irakin aldi motx bat, irakiten duenean zua itzali eta utzi beratzen. Orduan, hau edatea ziagon oso errex eta oso eraginkorra dun, oso azkarra dun. Kanpo erabileran ikusten balsamikoa barkatu deitzen zaion. Orduan, balsamikoak esan nahi din, inflamazioak kentzen duela, antura tratatzen din ondo, narritadura, gorritasuna, erretasuna hori dena oso ondo, eta gero baretu egiten din. Orduan, arnasbidetan hori itea, dela hautsarekin ari denak, edo dela kearekin ari denak ere, hori behar izaten din, batzutan gaixotasunik gabe. Garbitzea eta baretzea eta bere onera ekartzea, eta gero ahotsa behartzen baldin badun, edo ahotsa leku zaratatsu batean erabili behar badun, hortarako ere bai, marranta asko ditun gehiegi behartzeagatik. Parrandarako. Baita, parrandarako. Urrengo egunerako. Bera, gaina ondo etorriko zaidan eneritz dun oxigenazioa hobetzen din. Orduan, parranda ondorenean oxigenazioa hundirik etzeukanagu, ondo etortzen duen, eta badun izerdi eragilea. Orduan, izerdi eragile hortan, toksina kanporatzeko ona dun. Askok erabili izan dinate txixeko infekzioetan, maskuriko katarroetan. Ikusten delako antiseptiko oso indartsua dela, eta prozesuetan sukarra baldin badago hori ere tratatzen duela. Hau da, izerdi eragile guztiak ditun lagungarri sukar prozesuetan. Eta gero, kanpo erabileran, ukenduak egin izan dizkinagu, eta trementina oso eraginkorra duen giarrentzat, oxigenatzea hobetzen din, ikaurrekoan agujetak aipatu itunan aurreko saio batean, hoietako gogortasuna tratatzeko oso ona dun, minari aurre egiteko, orduan, punta hauek oliotan beratu eta ukendu bat egitea izango uken, orduan, niri neke fisikoa tratatzeko ere asko gustatzen zaidan, eta bere aromain ederra denez, askok esate zaien, baina honek autoko ambientadorearen usaina du, nahi izuna. Baina niri oso ederra iruditzen zait, eta, honek usten duen usaina, lurruna ere, atsegina da, girotzaile gisa erabili izan du. Orduan, erremedio ezberdinak baditugu, guk nik gaur infusiotarako gomendatu dudan bezala, ukendu bat egitea gomendatuko dut. Aurreratu duen ukendua izango dela gaurko gomendioa, eta lehen izeiaren erretxina hitz egin duen, baina ukendua egiteko beste parte bat, edo beste erretxin hori, baina erretxin hori zeukanagu ostoetan, osto xamurroien barruan, orduan oso erretxintzu ziagon orain. Punta gazte bigun hoiek, ez? Orduan, hoiek moztuko dizkinagu, eta hoiek erabili. Orduan, gu egitera guazenak izen komertzial badin, baina ez dinat esan behar hemen, edun ontzi urdina. Ukendu bat, ontzi urdinean erabili izan dugunean, badakigu zertarako den. Hau da, hori, estarrian, emateko saman, bularraldean. Esmatu dut.
Bai, hori egia duen gero baselinakin egin dagoela, kristalaren, mentol kristalak jartzen zaizkiola, hau ez dela gauzariko sasuntzuena, Eri asko gustatzen zaidan usaina. Bueno, beira, ingo duen aldaera bat naturala. Orduan, izeikimu hauekin egindako oleatoa behar dinagu, oliotan beratuko dinagu. Eta olioa nire iritziz, formula honetan nahi dinat sesamoa izatea. Sesamo olioa berogarria delako. Orduan, bero plus hau, bero efektu hau oso ondo etortzen zaigun hemen. 120 gramo egiteko, 80 mililitrotan beratzen duen, aurrekotan aipatu bezala oleatoa nola egin gero idatzi zehaztuko dina, baina Maria baino bat ematen zaion, iragazten duen. Eta kasu honetan, 80 mililitro zergatik, 10 mililitro jartzen zizkionat errizino olioa. Errizino olioak din loditasun bat, eta ematen zion ukenduari alako tekstura interesgarri bat, azalean kanpoan gelditzen zaigun errizino olioa, ez du bereziki asko xurgatzen, baina bero efektu hori mantentzen din. Eta erretxinarekin batera oso ondo ezkontzen ditun biak, eta ondo oso modu eraginkorrean egiten dilan barrurantz. Orduan, erlea argizaria jartzen zionagu, 15 gramo, eta hemen bai nahi dinat izei olio esentzial erabiltzea eta dosi maksimoa erabiltzea. Eta hemen 50 tanta jartzen zizkionagu, kristalezko ontzian bertan jartzen dinat olio esentziala, eta udun landare bakarrarekin egindako ukendua. Aldaerak bat zeudene, landare gehiago, bai ondo, baino simplera joz, errexera ez baizik simplera joz, izeiarekin euriko unean zeukanago egitea sekulako ukendua. Orduan, hau zertarako duen ona, arnasa hobeto hartzeko, hotzari aurre egiteko, hotza eta ezetasunari aurre egiteko, mukiak biguntzeko, nekea kentzeko, estulak askotan ekartzen duen nekea kentzeko, oherakoan ematea oso ohikoa duen, ez? Gero, kuriosoa duen, onjoak baldin badauzkan ere azkazaletan adiez udan, ona duen. Onjo horiek erasotu egiten dizkin, erretxinak. Eta gero, eman nekea dagoenean, gainkargak daudenean giharretakoak, bizkarreko mina dagoenean, erabili horretarako, oxigenatzaile bikaina dun, eta, niri lan baltsamiko hau asko gustatzen zaidan, orduan, izeiren alde. Kuriosa iritu zaidan, eta alderatu dunanean pote urdineko botika, edo ukendu horrekin nola gorputza berotzen duen, ez? Kanpotik emandako igurtzitako zerbaitek, nola nabaritzen duenan, nola berotzen duen, bai barrua, bai azala, ez? Hori nahiko impresionantea duen. Eta niri asko gustatzen zaidan, hotzeria justu hori duen, askotan hotza ziagon gorputz hortan, da honek bero eragile gisa ondo egiten dilan, baina gero baita gogortutako giharrak, hotzak gogortutakoak, adiez neguan asko izaten ditun lepoko minak eta gogortasunak, eta hori hotz korrontek eragindakoa dun, eta bazaudene hogi bide batzuk hotza eta ezetasunak lan egin behar dutenak. Adiez arrantzaleak eta kanpolanean nahi den jende askok, huentzat oso ederra dun. Niretzat etxean eduki beharreko ukendu bat dun. Lanera. Hori da. Eukendu egitera. Hori da. Eta gu bukatu dinago gaurko lana, beraz gogoratu denei mendabikoitza saioak argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan dituzuela entzungai, eta guri zerbait idatzi nahi badiguzue, mendabikoitza abildua argia.eus helbidean duzuela aukera, eta hemen dibiastera itzuliko gaitun, ondo segi, Garbine eta baita zuek ere. Horren arte. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.